Bueno, Atauni irratian jarraitzen duzuen zule, Atauni irratiko bide ertzean saioan, goizeko 11:45 minutu dira momentu honetan ordularian, eta hementxe gaude, tertulian Aitziber Gradosekin batera, eta datozen minutuetan, berarekin ere beste solas alditxo bat izan behar dugu, bestelako gai baten inguruan edo, bere alorretik tiraka beste kontu batzuen inguruan ere hitz egiteko, izan ere, umorea oso presente dagoela aipatu dugu bere ibilbidean, baina bestelako erreflexio bat ere eskatzen du noski bere gaiak, eta mailaren gainean jarriko dugu hain zuzen ere beste modu batera ere egin behar izaten direlako gogoetak, ez da, Bai, jarraien telebistan zein podcast gintzan, eiken aizean ibilbidea tiraka jarraituko deu, baino emakumek alorrontan deun presentzia azpimarratuko deu. Ataloni abie puntu bat jartze aldera, nolako izan da zutzat, kazetaritzan eta telebistan bidea irekitzea emakume gaztea izan da. Ustut lehenago aipatu dudala, batez ere, zuzendari ez, baina zure goitik daudenak normalean gizonak izaten dira, gizon helduagoak, eta bai garri dut sekula, hori, ez dizutela legitimitate osoa ematen zuri, batez ere gaztea izateagatik, baina gainera emakume izateagatik ere bai, eta askotan, eta gaur egunez, baina ikusi izan ditugu emakumeak emakumeen lekuak betetzen, edo emakumeentzako berez prestatutako saioak egiten, emakumeentzako bakarrik. Eta hori, ez daukat gehiago esateko, ze ni eroso sentitu naiz 185ean, baina batez ere bai emakumez osatutako lantaldeetan lan egitera ohituta nagoelako, eta hortaz ondo zorionez. Bai. Eta ez dakite, zure ustez esango zenuke badagoela oraindik ere estereotipo nabarmenik telebistako edo aurkezle edo erreportari bat izateko modu hori buruz? Estereotipo bat zeri lotuta edo? Estereotipo bat hau da, emakumeak modu honetako izan behar du, telebistako aurkezle izateko, honelako izan behar du, telebistako aurkezle izateko, edo eta albistegietan ikusten ditugun kaleko erreportariak, emakumeak, honela izan behar dute bai edo bai. Ez nuke esango nire iritzia egia absolutua denik, baina uste dut nabarmena dela nola gaur egun oraindik ere pantailan agertzen diren emakumeek batez ere normatibidade bati lotuta doazen edo bai normatibitatearen barruan dauden fisikoki, eta hori errealitate bada, ez dugu hemen albistegitan sekula ikusi emakume beltz bat albistegia aurkezten, potolorik ez da ere, orduan, esango nuke oraindik ere patroi hori jarraitu egiten dela, eta bestalde nik ere ez daukat sekulako reibindikazioa dausnarketa egiteko, ez dauka zentzurik nik hori egitea, normatiba naiz ere bai, eta ere askotan esan dut, behar bada beste modu batekoa izango banitz ez nitzakela leku honetan egongo, eta hori ere egia da. Egia da, normatibidade hori ere doala lotuta profesionaltasun bati, ni ez nagoen lekuan rubia eta begi urdina izateagatik profesionala naiz eta ikusi da, eta argi dago, baina bai, uste dut oraindik ere patroi hori jarraitu egiten dela eta aldatu egin beharko litzatekela, hori egoteko erreferente kantitate handiago bat edo ikusteko edonork egin dezakela, edozein emakumek bere irudia bat dela edo beste bat dela. Askok aipatu izan dute kamera aurrean jartzean makillatuta egotearen kontu esaterako, ez da? Ez dakit kamera aurrean asko makillatu gabe egoteak biluzik sentitu arazten diela edo, aipatu izan dute noiz ez dakitzuk horrelakorik sentitu izan duzun edo ez? Ez, niri de hecho pertsonalki makillatzea asko gustatzen zait, eta
Gero ere dagoitura ematen du ez bazara makillatzen zarela feministago edo, osea, niretzako ez dauka zerikusirik, eta egia da makillatzen garenok behar bada donor pentsa dezake inseguridade bat izan daitekela edo ez, behar bada hortik jaio zen, baina gaur egun lasai asko makillatu gabe atera naitek galera, edo eta saio batean ere uste dut gehiago makillatzaren kontua dela foko eta argiztapen kontuengatik, gizonak ere makillatu egiten dituzte, gizonei obviamente ez dizkiete Espainiak pintatzen, baina dela argiztapen kontu batengatik, beste gauza batengatik baino. Eta tokauzaztu borrokatzea zuk proposautako baten zuri atzea bota dizuela zuk proposautako zerbait esan nahi edo zure irudie, otonue edo komunikatzeko modue, ikusi duzu oztopon bat edo hortik ez, igual alde hontatik pixka bat moldatzen saiatu diela edo nahiko askea izan zea alderdi hortatik? Esango nuke nahiko aske, baina nahiko aske izataren motiboa izan dela lantalde, 3 neskaz osatutako lantalde bat izan garelako orain arte, eta gure ardura zutenek ez dutelako saioa entzun sikiera, diot, orduan nola jarriko dizkigute zentzu hortan mugak, ez badakite sikiera zertan gabiltzan, berez. Baina behar bada hori izan da gehiago kamaratik kanpo, ja negoziaketa batean sartzen garenean, edo eskubide batzuk eskatzen ditugunean, edo halako kontuetan. Baina ez tonua dela edo hori, ez esango nuke ez, porque ez zentzu hortan bestela ni naiz horren kontra doan lehenengoa, ez daugat inungo arazorik, matematik esaten badit zerbait, obviamente autokritika egingo nuke lehenengo, baina bai, ez dizkit inork egoak moztu, hori argita garbi. Momentuz, behintzat? Eta hola zeitzen. Bai, noski baietz. Bai, garrantzitsua azken batean, zure bilbidearako ere. Egia da, igual, bai, igarri izan dudana neska moduan, eta saio bat aurkezten duen neska moduan, gonbidaturen bat bai etorri izan dela abia puntu horretan. Guztiak izan dira oso jatorrak eta errespetuz etorri dira beti, baina bai igartzen dituzu batez ere gizonen aldetik igual lasaiago datoz, edo ezakit, edo zuri edo zer esateko ezakit, nesken eta mutilen artean bai igartzen da aktitude mota bat, eta bai, ezakit nola saldu. Bai, ezakit nola saldu. Aurkezlea gizon heldu bat izango baliz, behar bada gonbidatu gizon asko ez lirateke etorriko modu horretan, ez? Como txulitoarena egiten edo, karo, porque beste gizon bat dago, baina neska bat baldin bada aurkezlea, karo, baten batek eutxi bar dio hemen maskulinidadeari, ez? Ja. Zakit, bai, baina normalean ez da ala izaten, ez. Vale, eta komunikabideetan emakumeentzat gauzak aldatzen ari dela sentitu dezu, ez dakit igual, justo komentau deu, podcaston zarete bi emakume orkesten, oain telebistan emakume batzea baita aurren dauna, sentitzen dezu hori dela igual beste bideo bat, beste rumbo bat hartzen plataforma ondin produktu hauek? Zorionez esango nuke, geroz eta indar gehiago lehenik eta bain sentitzen dugula emakumeok espazioak gure ganatzeko, ez? Azken batean, erreferente gehiago ikusten ditugu lehenengo lerroetan, eta hortaz gu individualki ere sentitzen dugu hori botere hori, edo indar hori, edo ziurtasun hori guk ere espazioak hartzerako orduan. Geroz eta gehiago esango nizuke baietz, ez dagoelako duela hainbat urte igual zeuden aurre iritzi berdinak emakumearekiko, emakumea ja pantailan dagoen emakumea ez dago hor guapa delako, porque duela urte batzuk hori zen emakume horren helburua, bakarrik tipo decoration, hortxe dago, egon behar delako, postu bat betetzen, baina igual guapa izateaz aparte ere gauza asko ditu esateko, eta hainbat hausnarketa egiteko, eta profesionala da, eta bai, guk ere lan egin behar dugu, eta komunikatzaile emakumeak egon badaude, eta espazioak bete egin behar ditugu.
Jo, ireki bat parentesi bat galdera hontan ze, justo aste hontan ikusiet, TikToken uste ikusietela, Telecinkon aurkezle bat izena ez dakitez galdetu, baina zan gizon bat, serioa gizon moreno bat, ez dakit nola dan, eta galdetzen zien, bere iritzia Sara Carboneron ingurun, ez dakit ikusi zuen ikusi dut, bai. Eta justo beak esaten zon, behantzako Sara ustez beak fitxauzola, beak bere zuzendariri esan ziola, jo, itzein neska honekin ze kriston kapazitatea dauke hortako, eta izan dike, pertsona interesante bat ez, ekartzeko gure katea. Eta beak esaten zon bere ustez, Sara Carboneroi aurpegi politia eukitzeko guapa izate horrek, justo jokau diola pasara txar bat, zatik jendea gehiago fijau dela bere aurpegin eta bere fizikon, bere gaitasunetan baino. Eta orduan igual beti izan dela lehenengo Sara tontita, guapita ez dakitzer, eta gelditu dela bigarren plano baten, beak atzetik dauken gaitasun guztioi. Ados, bai entzun nuen, oso fuertea da hori, bai. Gure kasuan, bai sekula Malenek eta biok entzun izan dugu, edo entzun baino igual, perzibitu dugu sentsazio bat gurekiko, ez bineska rubia, hola, lokitak, ez dakiz zer, gero ere podcastaren koloreak rosak ere, behar bada edonoren eman lezake pentsatzera, hauek nesken kontuen inguruan hitz egiten ari dira, eta ez dakiz zer, bai, baina zer dira nesken kontuak, osea, esan zuk, osea, ja mugatzen zara hortara, eta gero oso fuertea da nola gonbidatuak gizonak direnean, nola atal horrek izaten dituen visualizazio gehiago, zentzute gaituzte neskek, osea, gure betiko entzulek neskek eta gainera gizonek. Gizonek bakarrik entzuten dit gizon heteroek, diot, mutilen atalak, hori oso fuertea da. Ez guztiek, osea, badaude gizon asko, neskenak ere entzuten dituztera, baina ez da kasualidadea gizonek audientzia gehiago izaten dutela normalean. Depende nortzuk diren gonbidatuak eta, baina bai, oso fuertea da. Eta zuko itziber, izan dezu erreferente femeninon bat, bai podcasta o bai telebistako aurkezle bezala preparatzeko garaien? Preparatzeko gai, ez nuke esango, osea, behar bada inkonstientekin nire saio bat aurkezteko edo nire izaerak bai edan du batematetik ziur, osea, ni ez naiz horrela jaiotzetik, obviamente, nire izaerak nunbaitetik edan du. Podcasta egiterak orduan ez dute esan sekula, saiatuko nahi zau bezala egiten, osea, da nire esentzia, natural, lagun batekin eta punto. Baina erreferentea ez ari garela, esango nuke Itziber Garmendia izan dela bat, euneko beti danik txikitatik batez ere, osea, euskal estenan ikusi dugun figura bat, gainera txikia, salsera, euskalduna, graziosa, guaparena egiten ari escena baita ere igual, horregatik ez hain kutxuna, guapa izango, osea, guapa da, baina diot, ez zegoela hor guapa zelako, esan nahi dut. Gero, Espainiar estatu mailan Victoria Martin asko gustatzen zait, eta gero aspaldi Inés Hernán, gaur egun ez dut hainbeste jarraitzen, baina bai, osea, uste dut hauek izan dutela nahi dutena esateko ahotsa edo izaera edo karakterra, ez, venga, edo zer esango dut eta asko gustatzen zait hori, eta hauei esker ikusi ahal izan dut, posible dugula ere bai guk esatea gure irudiaz gain nahi duguna edo lotxagabe izateko aukera dagoela. Ez dakite, zure ustez umorea horren tresna indartxoa izanik ere, aipatu dituzu ez da, limboren itxurako edo beste saio batzuk ere, ikusgai ditugu beste kate batzuetan, formatu antzekokoak. Horrelako indarra edukita gaur egun formatu honek eta umoreak esango zenuke aldarrikapen moduko bat izan daitekela generoaren ikuspegitik? Ni egotea hor diozu? Umorea egiteko modu hau indartxoa izan daiteke aldarrikatzeko, genero aldarrikatzeko. Nik uste baiet, belarritakoak, gero izan, 5 minutuan, en fin. Esan, bai, zergatik ez. Batez ere, limbok umorea egiteko espazioa da limbo, baina jolasteko, osea, jolas pila bat daude, eta oinarrian umorea duten jolas pila bat daude, eta
merituak kendu gabe bakarrizketei eta bakarrizketalariei, baina ez da holtza baten gainera igo eta zure testua botatzea eta barre. Osea, hemen dago publikoarekin interakzio bat, dago oso pentsatua umorea zentzu hortan edo bai oso rebuskatua da, ez dakit nola esan, bai, oso jolasteko umorea da. Eta ez dut esango igual EITB-en ez dugunik ikusi hau, baina uste nahiko berritzaia dela euskal humorearen estenan saioa. Batez ere, gidoilariak direlako, makina batzuk, flipatzen duzue. Nik bileretan, barreak ez, baina nik flipatzen dut, digo, nola okurritu zaizu hau, ze honak zareten. Ze honak zareten. Eta zure, bargau, ze meztu emaneko zenieke, neska horiek, komunikabidetan lanekia amesten dutenak. Zea holku zemeztu zuk entzutea gustauko zuri entzutea gustako litzaizukena edo bai, nik esango nieke mugitzeko, geldirik baldin badaude ez dutela ezer topatuko eta mugitzeko eta batez ere ez izateko beldurrik galdetzeko, atzetik joateko, mugitzeko, ez da etorriko zuregana, zu ez bazara joaten edo mugitzen. Eta askotan mugitze hortan, izaten ditugu beldurrasko eta inseguridadeak, eta ze esango dute, baina eski igual ez naiz gai izango, zuk probatu, eta mugitu eta probatu. Eta probatzearekin batera, obviamente, hau erromantzizatu nahi izan gabe, askotan ez ditugu aukera guztiak eskura, eta askotan lan egin behar duzu, ez duzu nahi hortan ere, baina alduzuna probatu, modu hortan ikusiko duzu momentu hortan ze gustatzen zaizun eta zerrez, eta pixkanaka topatuko duzu gustatzen zaizuna, eta batez ere ez izan lotxagabe batzuk izan, errespetutik beti, errespetutik, bai, humiltasunetik esan nahi dut, eta hori, lotxagabe batzuk izan. Esaten dana, erderaz, el que tiene vergüenza ni come ni almuerza. Efectivamente, alaxe izaten da, bai. Baina humilak, humilak izan, mesedez. Eta bueno, Aitziber solasaldi laburtxo bukatzeko pixkat, zure ustez, zer da guendik lortzeko komunikazioan esparru hontan? Berdintasun bat lortzeko genero aldetik, zerrin barko litzeke, zerrin deike pixkat gerturatzeko berdintasun horta? Lehenengo, emakume sortzaien edukiak kontsumitu, gu kontsumitzaile moduan, noski, nik nahi dut kontsumitu, ez da egin behar delako, eta gero bestalde gaitasuna dutenek emakumei espazioak eman, espazioak eskaini, eta hori indarrean jarri, eta eski beharrezkoa da, nahi baldin badugu, berdintasun gizarte berdintxu bat, eta hori beharrezkoa da, ze emakumeak talentosoak egon badaude. Eta hori. Bueno. Ez, galderak niri prestatu ditugunak ere interesgarriak iruditu zaizkit, eta azken batean, horrelako perfil bat edukita gaur estudioan, pixka bat ere, bertatik bertar ere ezagutzea, azken batean, uneko egoera bere bizipenetatik eraitzi beharren bizipenetatik, nik uste dut garrantzitsua dela ere, ez da? Azken batean beste ikuspegi bat ere jasotzeko. Bai. Beste realitate bat eta baitare txalotzekoa dela ETB-en partetik limbo bezalako apostu bat, neska gazte bat, olako programa baten beti gizonak, late nightak, estatu batutan hasi zienetik beti gizonezkok eta izan dauna. Eta neska gazte bat, eskertzekoa da. Bai, hortaz konsiente naiz, baina aldi berean, ni ez naiz sentitzen ez eren borrokan, ni nago hor, konfiantza izan dudalako nire buruan, eta izan dutelako ere bai, jakin zaizu zergaitik, baina nik ez du sentitzen ari naizenik hemen emakumeen aldeko reivindikazio bat borrokan edo, zorionez hortzenago, eta zorionez, saio horren lehenengo lerroa naiz, eta horrek ere, neska gazte askori, esango dio, posible daukazu hau egitea, baina nik ez du sentitzen, hori ari naizenik hemen super trascendentala egiten, ez,
tokatu zait, eta punto. Eta Zutzat listo. lana da, ondo pasatzen hori dezuna, da. eta aurrea. Eta pozik nago, zen nahiagut neska bat egotea gizon bat baino, hori ere egia da. Bai. Baina, bueno, Bai. zena, ja, betiko aurpegia ikusitaia nago nazkatuta. Así Hori que da. listo. Bueno, Aitziber, badatozen minutuetan jolas bat egingo dugu. Vale. Ea, gustatzen zaizun edo ez. Horretarako, bueno, guk test zoroa edo deitzen diogu. Ez da gian testa, bueno, edo bai, bueno, test formatuan da. Test Osatu formatu dugun edo. jolasa. Hiru sintonia. Hiru sintonia ditugu eta hiruetatik bat aukeratzeko eskatuko dizut. Zenbaki bat esan da. Horrela. Hala. Bai. Edo- Gaur Aitziberrek aukeratzen da. Bai, beti berdinarekin bueltaka gabiltza. A ber, zein Baina- aukeratzen Baina, dazu. itxoin, sintonia zertarako da? Test zororako. Test zoro honetarako. Vale, Hori da. Eta euzkegu hiru eta beti astero aukeratzen dugu bat, eta beti igual aukeratzen dugu. Ezke akordatzen zein dan zein, eta beti Vale. kanta iguala jartzen dugu. Hori da. Vale. A ber, Venga. zein aukeratzen duzun. Bai, bat, bi edo hiru. Vale. Aukeratu behar duzu. Baina... Bi. Bi. Ados. Baina ezberdina da, Ana? Bai, bueno, Nik bueno. uste baiatz azkenekoti behintzat. Bide ertzean. Teste zoroa. Everybody makes mistakes. Betikoa da? Ez da, ne? Ez, bueno, eske a ber, betikoa zein da? Bestea. Ez dakiu. Bestea, Baina nola ez da? jarri, porque Abril. orduan... Bai. Abril labinena. Hori da betikoa. Baina, bueno, hau da iconic. Hau da pixkat irrati hontako oindala urte batzuta atzea jutea bezala. Bai, Hannah Montana jartzen gendunen, da holako gauza. hori da. Oso ondo Aitziber, aukerak eta ona. Perfecto, oso ondo. Noski baiet. Bueno, badatozen minututan esan moduan jolas bat egingo dugu, ziur gaude, asko gustatuko zaizula, baina esango dioguzu, Guk Euskal Herri mailako hiru pertsonaia ezagunen izenak aipatuko dizkizugu lehenik eta behin. Vale. Eta ondoren zuk, hauetako norekin ezkondu, Aha. norekin biziko zinateken aukeratu behar duzu bestetik, eta baita norekin aterako zinen parrandan, eta izango zenuken gauzoro bat. Vale. Ados? Osea, ezkondu bizi eta gauzoro bat gehi parranda. Hori da. Vale. Osea, hirugarrena da gauzoroa gehi Gehi parranda. parranda. Jesus, vale. Vale. Bai. Bueno, parranda gehi gauzoroa. Osea, lehenengo Hori da. parranda eta gairo gauzoroa Hori da. ulertzen dut. Baita. Normalean ala izaten da. Bon, nahi duzun ordenetik. Vale, galdetu, vale. Posible da, auskalo. Vale, bai, bakoitza. Bueno, Vale, ba. ea bane. Lehenengo aukeraketa. Hiru pertsona ditugu, batetik Andoni Agirre Gomez Korta, Vale, bigarren aukera Gorka Otxoa, vale. eta hirugarrena Nerea Garmendia. Vale. Jaja. Ez dakit, ez dut bat bera ere ezagutzen, aurrez aurre. A ber, esango dut. Biziko nintzateke Nerea Garmendiarekin. Vale. Bai, divertigarria dirudi, bai, bizitza oso bat Nerea Garmendiarekin, bai. Gero, Gorka Otxoa zen bizi, ezkondu, Eske, eta baina aztu deu hil. Hemen izkutun zion jarrita hil. normalean Ai, hil ai, egiten da baten oi. bat, ez? Claro, eta ezkondo eta bizi, paranda eta gauzoroa eta hil. Ok, bale, Nerea ezkondu eta bizi, Vale. hil Gorka Otxoa, Vale. eta parranda eta gauzoroa Andoni Agirre Gomez Kortarekin. Bai, ze badirudiola oso parranderoa. Bai, etxo esango nuke, entzun nuela podcast bat, nun kontatzen zuen parranda bateko anekdota bat eta grazia handia egin zidan, eta bai, sin más, horregatik. Baina berez ez nuke gauzoro bat izango. Osea, hori parrandararekin doalako, bestela Ados, aukeran ez. Ados. Vale. Sin más. Bale, Itziber, bigarren aukeraketa. Iban García, influencer eta tiktokerra. Julen Aspe, aurkezle eta tiktokerra. Eta Ilenia Baglietto, ez dakit nola da. Baglietto uste dut. Baglietto, aktorea. Argi eta garbi daukat, bai. Julen Aspe hil. Argi eta garbi, bai. Esan bar nuen arrazoia, baina, sin más. Gauzatxoak, Ai. bai, Ya está. gauzatxoak. Osea, tipoa jatorra da. Baina ez dut harrapatzen bere umorea, askotan. A ber, batzutan pasatzen da, ez? Bai, Gustukoak bai. ditugu Bai, eta claro, beste batzuk ez Noski, ezi gustatzen, zilegi. punto, bai. Noski, Baina bai. tipoa oso potxolitoa da. Bizi, argi eta garbi eta ezkondu Iban Garziarekin. Bueno, hori izan behar da lokura bat. Egia da, ez nindukela kaso asko egingo, ze dabil batetik bestera eta... Bai, jolin. Baina, bueno,
Iban Garzia oso jatorra da, eta Ilenia parranda eta gauzoro bat. Osea, bera guapísima da, majísima da, eta ematen du parrandazalea eguneko egun. Ondo. A tope. Bueno, hirugarren aukeraketa. Peio Reparaz, Labaso eta Fermin Muguruza. Fermin Muguruza hil? Bai, oso jatorra da, Guztiak dira jatorrak, ja, baina gero takatu. Bai, bueno, eske badauzka urtzatxo batzuk, ja. Osea, ez naiz ezkonduko berarekin... bueno, igualari naiz pasatzen, ez. Baina, hilko dut Fermin, ezkonduko nintzateke Labasurekin, eta bizi Labasurekin, eta Peio Reparazekin gauzoro bat, eta parranda. Ados. Bai. Bueno. Bai. Aukerakota Bai, ona. listo. Vale. Bai. Laugarren aukeraketa. Batete aukeu Izaro, bestetik Gorka Urbizu, eta bestetik Iseo, dana oso musikari, Vale. musikan ingureuta. Vale. Ezkondu eta bizi Iseorekin, hil Gorka Urbizu, bueno, bai, euneko egun oso gitarra jotzen, madre mia. Eta beste gitarra bat aukeran, Izaro, parranda eta gauzoro bat. Bai. Vale, bai. Ondo. Vale, bosgarren aukeraketa bat. Orain. Aritza Duriz, futboleko jokalari oien, Maialen Txorraut, piraguista, eta Asiere Jarramendi. Jarramendi nor da barkan? Realeko jokalari oi bat. Eske futbolan eskak, osea, ideiarik ez. Bueno. Jarramendi hil. Mira, argazki garko izut, seguro, aurpegiz. Guapoa da. Bueno, a ver. Ez da Leiren estilo. Hoy desde luego. Leire urbanagoa da, lehortatik. Urbana. Nik esaten Hombre, bezala barrio bajera. No me gusta, ez da nire estiloa. Ez dakit norden. Hau hil, venga. Aloio, venga. Hau hil, Jarramendi hil. Ezkonduko naiz Maialenekin, Txorrautekin, eta bizi, hortaz. Eta urrengoa zen Aduriz, eta gauzoro bat, eta parranda Adurizekin. Primeran. Bai. Super. Bueno, kirol kontuetan jarraituko dugu. Naiara Lizaso pilotaria dugu alde batetik. Vale. Imanol Alguazil. Eta Leire Olaberria. Txirrindularia. Nidea. Leire mugikorra. Mugikorra. Ezagunak dira berez, osea, a ber, ni naiz tonta, osea, kirola ja... Nik Imanol eta Leire ezautzen dik. Imanol, Nik Naiara, realeko entrenatzaia justo pasadan aste arte. Osea, pasadan iganden justo gauzuan bere ibilbidea. Hola, gizon bat begik oso altxauta itzeiten dona. Boa, nidea. Ez que ez badira... Sorpresa. Koño, bai. Oida. Eta Imanol Alguazil dau. Bai. Wow, Ui, ama. Wow, qué fuerte. Vale. Es que benetan futbola, osea, ez badira pelotariak... Eta Leire ez dakit bazekizun zeintzan, baino bazpare. Ez dakit. Bai. Eta bestea zein zen? Naiara Lizaso. Pilotaria. Vale, ezkondu eta bizi Lizasorekin, parranda eta gauzoroa Olaberriarekin, eta hil Alguazil. Ala. Aletik bai jo, pero hau. Bai, ze disgusto. Bata bestean. Qué pena. Eta bueno, guazen ETV-a bueltatzea. Bertan daukeu Nerea Alias. Bai. Xabier Uzkitze. Eta Ane Ibarzabal. Vale. Ane Ibarzabal da Berlinen dagoena, ez? Bai. Oain Berlinen dau. Berlinen dago. Orain arte bai, behintzat. Bai, nik uste daiet. Antzeitzen dola. Ibarzabal edo Irazabal da? Es que Ane Irazabal. Ane Ibarzabal zein da? Bertsolari bat. Ez Nerea da. A ber, bilatu ba espada. Aiene. Nik Ane Irazabal. Ane Irazabal da, erreportaria. Bai. Hori da. Vale. Ane Ibarzabal, bestea. Beste mitika bat. Bai. Orduan zein da, Ibarzabal edo Irazabal? Irazabal. Ibar. Ez baina zuaizea, ETV, osea, Berlinen daun korrespontxalataz. Ez, baina hemen Ibarzabal jartzen da. Baina zein jarri nahi zen duen. Ibarzabal. Bale. Hori, beste programa zaukena, Quédate con Ane. Hori da. Vale. Esan marruen Irazabal ezkondu orduan.
Ja, datzen zait. Bale, esango dut, euskitze, ezkondu eta bizi, ze iruitze zait, elegantea bera. Bai, elegantea. Gainera, bueno, pelota zalea oso, niri pelota asko gustatzen zait, hortaz, hortxe, bai, emango lidake astebururola sarreratxo bat, frontoira joateko, gratis, hortaz hori, bestea zen Ibarzabal eta Alias. Bale, Alias gauzoro bat eta parranda, eta Ibarzabal sentitzen dut, baina hil. Bueno. Vale. Osea, no te quedes con Ane. Urrengo blokea da pixkat bloke konkis. A ver, Patxi Alonso. Hil. Agur. Lure Rekondo. Bai. Eta Alasnea Meztoi. Alazne orden. Zein alazne? Kazetari bat, nik aurpegi ontsa jarri diot. Eta konkisan zer egiten du Igual ez Alazne? toke konkisek entzerikusik, baina ez. Vale, leiren imaginarion bai. Zakin orden. A ver, zein da? Joder, Ondo bilau dezu. Bai. Bueno, ala ere esango dizuet, Patxi Alonso hil, naiz eta Alazne hau ez duan ezagutzen parranda eta gauzoro bat, dena Patxi Alonso hiltzeko. Eta Lure Rekondo argi eta garbi, bizi eta ezkondu bai, argi eta garbi, bai. Bueno, baita ben bertan jarraituko dugu, beste hiru aukerekin, Julen Telleria, Egoitz Txurruka eta Mikel Pagadizabal. Jesus! Hiruak ezagutzeko plazerra daukat. A ber. Pentsatzen ari naiz, claro, eske hiruak ezagutze ditut, orduan ari naiz baloratzen aukerak. Zeinek hartuko domin gehiena hauen zuten balin bado. Pagadik ziur. Esango dut, Egoitz Txurrukarekin ezkondu eta bizi, ze oso jatorra iruditzen zait, oso jatorra, oso mutil zintzoa, eta guapoa, ez da nire estiloa, baina guapoa. Pagadi, parranda eta gauzoro bat, eta Julen Telleria hil. Esango dut, barkatu Julen, sentitzen dut, baina bai. Ez que izan da, aita eta ama moduan galdetzea. Bai, apur bat. Bai. Urrengo aukerak eta multzoa oso randoma da. Vale. Ez dakit nola... Esan bai. Oso. Bueno, batetik, Imanol Pradales. Vale. Bigarren, Itziar Ituño. Vale. Eta Ibai Llanos. Vale, Pradales hil. Itziar Ituño... Es que, claro. A ver, batzutan eska bat diruagatik mugitzen da, eta esango dizut. Ibai Llanos ezkondu eta bizi, porque ya daukazu bizitza soluzionatuta, gizon oneri pegatzen bazara, jazta. Daukazu ja soluzionatuta. Horregatik baliz, Ibai ezkondu eta bizi. Eta Itziar Ituño, parranda eta gauzoro bat. Baina berez, errealitatean, ezkondu eta bizi Itziar, eta Ibai gauzoro bat. Bai, oso aukerak eta hon. bai, zintzoak izango gara. Bai, Ondo. Vale, venga, beste bloke bat. Arnaldo Otegi, Aitor Luna, Hori. aktore... Jon Gonzálezen anaie. Eski, kristo nantza zeuken. Karo. Eta zatik, eta bizena? Ba, o batek izen artistikoa dauke, o aike ezberdina dauke. Bai, iguala da. nekien pertsona hau existitzen zainik ere. Nik ez, baina bera nahi, osea, beira, Jon González, bai. doble, Bai, oso antzekoak dira. Bai. Vale. Hau zarragoa da. eta hirugarrena, Ane Picasa. Besteak. Aktorea hau ere. Bai. Orden. Hori da, Ane ez, nola zan. Ai, pelikulan izan, Nora pelikulako protagonista. Ez dut ikusi. Ez dut inor ezagutzen, wow. Ez dut inor ezagutzen, bakarrik Arnaldo Otegi, fíjate tu. Bueno, ematen dizuen baiben arabera. Ba, alare, naiz eta bakarrik Arnaldo ezagututa, Arnaldo hil. Anerekin ezkondu eta bizi, eta Aitor Lunarekin gauzoro bat eta parranda. Bai, ondo. Venga, mabigarrena, Juanito Yarzabal, Bueno, Xabi Errusadiaga eta Inaxio Perurena.
Vale. Inaxio Perure... Ze baparre hauek? Ze pasada Inaxiorekin? Hemen ez dakiguna? Hemen egon da izen aldaketa bat. Bai, azkeneko momentuko. Bai. Baino, Jefea kreatibo jarri zago. vale. Zein zen beste aukera? Etxe eski, karo. Iredik kontestu bat. Bai. Bai. Vale, osea, izenik esan be, baina behakutsiko dizut. Bai. Importantea da, dato importantea Claro, da. vale. Bai. Ze pasada. Ez, oin ikusiko. Ikusi behar da gauza bat. Gure podcasteko WhatsAppeko talden perfilien. Da hori? Aiama! Ez dakit. Gure Usabiaga. Wow. Bueno, Gure aukeratu da. Esan dut. Claro, entzulek ez dut. dakio. Hoi da. Vale. Realsak badakie. Realsak entzuten Bai. gaituenak urte zurte badakie. Zematen bora fotorrekin. Ba, nik uste grupoen genunetik. Bai. Ba, nesko taldea dago. Mila eta? Ah, bueno, 23, bueno. Bueno, Pare bat urte. Bai, pare bat urte. Bi urte dira, ja. Pertsona hori Ba, hau da gure bihotzetan dauna. Ostras. Ba, esango dizuet, Usabiaga, Xabier da, Xabier Bai. Usabiaga, Bai. Ezkondu eta bizi, euskizerekin esan dudan berdina. Hortxe, Usabiaga gure bihotzetan eta WhatsApp taldeko perfiletan. Ziren Perurena eta bestea, Juanito. Juanito. Inaxio Perurena semea da, ezta? Ez dakit. Bai, Iñakiren. Inaxio da semea, Hori da. Iñaki aike. Bai. Goenkalekoa Iñaki. Bai. Biak. Goenkaleko bere A semea ver, da. a ver. Goenkalen biak agertu ez, ziren, ez, baina hori beste bat za. A ber, zer Horrek ez, Lio. Perurena aitek bi seme dauzke. Bat aktorea izan zan eta gero zeukela enpresa bat argazkik tateatzen zit. Ez, karnizeroa zana. Bai, ba. Hori, eta gero dau beste bat harri jasotzailea Eta hori dana. ez da Inaxio? Hori da Inaxio. Inaxio hau da. Hori. Hortxe Inaxio. Vale, vale. Vale. Gero beste aktorea zana eta ikantzona ertzainana Bai. Goenkalen. Bai. Eta hori ez da. Iñaki da. Ez, Iñaki aike da. Ahí la virgen. Ahí la virgen. Eta bestean naiz akordatzen. Garikoitz. Ez. Ostras, bai, hau bere semea da. Uf, ba, Jo, Joni. buenísima. Bai, zea. Xavier. Nola izena du? Xavier. Hori ez dira zue jarri, cabronas? Hori ez, jarri da zue bestea. Hala. Ez que... Ba, Bueno. horixe. Usabiaga hil ez, bizi eta ezkondu, Perurena gauzoro bat, eta Oiartzabal hil. Bai. Vale. Bueno. Ainhoa Vitoria, Uf, zezaia. Uxue Alberdi, eta Eider Hurtado. Zerreza orduan. Ainhoa bizi eta ezkondu eta berak nahi duen guztia, Ainhoa Vitoria. Eider Hurtado hil, eta Uxue Alberdi gauzoro bat eta parranda. Oso, no? Bai. Bueno, urrengo nahiko kuriosoa, Xavier Madariaga, Lander Otaola eta Xavier Ormazabal. Vale, Xavier Ormazabal ezkondu eta bizi, majísimo, Madariaga hil, bai? Madariaga hil. Zepen, danak, eta fondotik Jana Montana. Osea, Literal. Eta bestea zen... Lander Otaola. Lander Otaola gauzoro bat eta parranda. Bai, argita garbi. Ados. Bueno, 15garrena, ja da poliki ari gara bukarara heltzen, Aitor Arregi, A ver, zinema zuzendaria eta gidoilaria. Jon Plazaola eta Libe Aramburu. txen, bano. Aitor Arregi ez da Bai, Aitor Arregi, handia. Bai, badaki. Libe Aramburu. Ez dakit norde... A ver. Ean, Hemen di musu bat Libentzako. Nela une. Ah, zure laguna da? Te imaginas ahí, ¿o quién es esta? A ver, Carri. Jope, ez dakit norden. Pelotarin azaldu zen, Bai? bigarren denboraldin. Esan zenuen. Osea, Ez ginen aktorea aia. da bera. Aktorea da, bikoiztailea. Ba, igual bere hotxagatik ezagutzen dut. Maia Erlea uste zala. Ba, orduan, bai, kan ezagutzen dudala. Bai? Bai, uste baiet. Beste batek ere Joder. jarri zion Maia Erleari. Bai, Bai? bai. Baina bersio de diferentek dare, Ja. Oain berriña. Bueno,
Whatever. Off the record. Off the record izango dugu. Vale. Lide barkatu, baina hile egingo zaitut. Lide edo libe? Libe. Hile egingo zaitut. Bueno, Jon Plazaola ezkondu eta bizi eta berak nahi duena ere bai. Eta bestea zen Aitor Arregi. Aitor Arregi gauzoro bat eta parranda, bai. vale. Eta bueno, beste 3 pertsona ditugu, Eneko Sagardoi, Mirari Martiarena, eta Lander Arretxea. Entzulek ez badakite, Limboko nire zuzendaria da Lander Arretxea. Lander hil ezkondu eta bizi, Lander Subkonstientea. ezkondu eta bizi Lander, besteak zeintzuk ziren? Eneko Sagardoi eta Mirari Martiarena. Mirari, ojo, Mirari gauzoro bat eta parranda, eta Eneko hil, bai, holaxe. Vale. Eta ez dut esan pelota egiteko zuzendariari, aukeran, ala izango litzateke. Vale. Urrengoa baita, kurioso. A ver, Olatz Salvador, Xabi Solano, eta Alex Ardoi. Oieja, Olatz ezkondu eta bizi, 150 Xabi Solano gauzoro bat eta parranda, eta Alex Ardoil. Agur! Aio. Ados. Bueno, Lucia García. Nor da hori? Barakaldon jaiotako futbolaria. Ez que futbola, ez que oso Ja. txar naiz futbolean. Eli Pinedo. Nor dau? Amurrioko eskubaloi olimpikoko Bueno. jokalari oia. Ez que gainera oiak jartzen dizkidazue, oia, osea, no sé. Eta Mikel Landa txirrindularia. Bueno, Hori ere ez. A ver. ez bat ez beste. Akabáramos. Vale, hau da, a ber, zein da guapoagoa. Horrela jolastuko dugu, nire iritzian, claro. Leire bilau bitxarten Nik zein? Mikel Landa, aurpegi jartzen diozu. Bai. Mikel Landa. Lucia García. Ni idea, eski ni idea, Bueno. Giroa gutxi ari zarete ikusten, Mikel Landa, Usabia garaiki. segun argazkie bai, segun argazkie ez. Ah, bueno, potxolitoa da. Bai. Bai. Venga, Mikel ezkondu eta bizi, Pinedo gauzoro bat, eta parranda, eta García Will. García da, ez? Bai, Bai, Lucia. Vale. Lucía García. Es que, benetan kirola, agur, osea, ez dakit. Oain beste alor baten murgilduko geazkean murgildu, literatura. Me encanta. Carmele Jaio, Vale. Joseba Sarrionandia, Vale. edo Arkaitz Kano. Carmele Jaio ezkondu eta bizi, Arkaitzkano parranda eta gauzoroa, eta Sarrionandia hil. Vale. Ez que ya zartxo dago. Ya, karo. A ver. Eta bueno, gure gaurko bloke marabillosoa bukatzeko, azkeneko trioa. Vale. A ver, Amets Arzaius, Odei Barroso, eta Zurine Hidalgo. A ber, niri Maldibasetara joatea asko gustatuko litzaidak. Osea, oroar Maldibasetan bizitzea. Eta badakigu Zurine Hidalgo asko biltzen dela hortik. Bai. Somos Ondo enraizaz jokauta, bai. proiektua dela eta retiroak eta egiten dituztean. Hortaz, bizita ezkondu Zurine Hidalgorekin, interesagatik, osea, bori interestekit Andres. Ez bakarrik horregatik, bera oso jatorra da. Zurine ezkonduta bizi, Amets gauzoro bat eta parranda, eta Odei Barroso hil. Agur. Hala, ba oso ondo. Bueno, haiztu aukerako eta interesgarrik. Bai. Denetarik zegoen. Bai, Badakizu ez pasa zitzaidan behin Amets Arzaiusekin. Ikusi genuen bertso finala izan zela Nafarroan duela 2 urte edo 3 urte ja. Nafarroarenan izan zen? Nun izan zen, bai. Bai. Eta bueno, egun hartan joan ginen igande hartan finalera ikustera, eta gau hartan hartu genuen apartamento bat hor Iruñako Aldezarrean lo egiteko egun hartanan. Vale, eta finala bukatu, Ametsek irabazi zuen, eta joan ginen apartamentura, eta zen Aldezarreko kale bat iluna, karo ja, arratsaldeko 8 edo, ez zegoen inor, sartu ginen, zera apartamentu blokeko
harrerara, ez zegoen argirik, osea, dena itzalita, ez zegoen inor, sartu behar zinen makina baten bitartez, eta hor barruan zegoen tipo bat. Tipo bat, pues, hori, makina horrekin burrukatzen zen zituen giltzak baina ez zizkion ematen, sin mas. Eta hor gorrito batekin, eta nik atzetik begiratzen nioen esaten nuen, hostiatu, hau ez da amets hartzailuz, klaro, duela 3 ordu, 40.000 pertsonen aurrean, ezakitzen bat, final bat irabazi duena, eta nik neskak, hau ez da amets, osea, tipo, bajini. Hau amets da, ke batu, ke dices? Kasualidadia handia izango litzateke. Eta nolako batean, buelta baten du gizonak, eta, efectivamente, amets hartzailuz. Eta oso randoma, porque, de repente, Iruñako kale random batean, apartamento, bloke random batean, gaueko 8:30 final bat irabazi eta gero zu 40.000 pertsonen aurrean egon zara eta orain gu gaude zure aurrean, ez dute zer ulertzen. Bueno, pues para más Inri galetu zigun, badakizuen nola joan Iruñako ezakizte kaletara, eta ez, baina lasai, jarriko izut, begiratuko izut Google Mapsean. Bueno, bere aurrean, bere muturren aurrean desblokeatu nuen mobila. Ai, ama! Nun eta Google bilaketan amets hartzailuz. Eta gertzen zen bere aurpegia. Ai, ama! Osa, nire mobilean, ordu erdi lehenago bilatu nuen, ez dakiz ze ostia begiratzeko, tipo, ze urtetan jaio zen edo olako zerbait, eta zegoen literal, osa, desblokean utu nuen, bera hemen, Dani... Aiba, zu zara! Zelotxa pasa nuen, oso gaizki. Eta zein zen du momentu hortan? Etzala pasa bezala? Zanion, ez que justo begiratu dugu zure inguruko datu bat. Eta jazta. Sin más. Baina izan zen tierra tragame apur bat, bai. Eta hori, sin más. Bueno. Hori anekdota. Story time. Bai. Bueno, azken minutoetan poliki murgiltzen ari gara, beste abestitxo batzuk entzungo ditugu jarraian, baina aitzi berrizintzara joan hemendik, aneren supertesta egin gabe. Supertest. Hori BuzzFeedeko testa. Garrantzitsua da. Bai. Baina bueno, abestitxo batzuk entzun da, bueltan gatoz.